Kaixo, azken udal bilkuran gertatutakoa kontatzera gatoz. Pleno hau telematikoa izan zen eta logikoa denez, bakoitzak pantaila bat eta audio sarrera bat izatea espero genuen. Baina beste behin ere udal gobernuak nahiago izan zuen eurak taldean egotea eta horrek arazo tekniko ugari ekarri zituen. Hala ere oso gauza garrantzitsuak onartu ziren bertan. Esaterako merkatuaren ordenantza eta 2021 bateko aurrekontuak. Aurrekontu horiek gure ustez oso kontinuistak izan ziren, kudeak eta txapuza bat izan zen, eta gainera gure ustez agerian uzten du berriro ere PNV-ren deriba externalizadorea hori. Hau da, enpresak kontratatzea zinegotzigoaren lanak egiteko. Hori ere salatu genuen. Baina, pastelaren ginda azken mozio urgentea izan zen. Zeina euren tituluan jartzen duen moduan, azken aldian askotan gertatzen den zeozer salatu nahi zuen. Guk ez genukan testu hori ezin izan genuen edukia landu eta logikoa denez kontran bozkatzeko autuak egingo genuela bazekiten. Dena dela, nire azkenengo udal bilkura izan zenez despeditzeko ere aprobetxatu nuen, mila esker zuei ere askok tartea hartu duzuelako ni despeditzeko eta mila esker ere udal gobernuari.